Basoa elkarte sekretu bada, munduko zaharrenetakoa. Hasieran euskal kultura eta historiarekin zerikusia zuen guztia biltzeari ekin zion. Euskararen historiaz dakiguna hankaz gora jarriko luketen datu sekretuak. Gure leloak dioen bezala ordea, basoak eskutatuko ditu sekula ezagutu behar ez diren egiak. Oker zaude. Piezak lortzea ez da nere helburua. Bide bakarra baizik, ama honik aurkitzeko. Ulertzen! Bi aldiz pentsatu gabe, nire neurriko sotana bat hartu eta burutik bera sartu nuen. Horrek lagunduko zidan, arantzazun ikustezina izaten. Nor da bilor? Nor da bilor? Ez daukazu potrorik arpegia emateko?